zoriondu egin behar eta eskertu egin behar, lan horretan parte hartu duzuen guztioi, zorionak taldekoi, eskerrak taldeko guztiei, eskerrak laboratutxei, 9. gara, 10. ere etorriko da, ia guztiok, uste dugu, guztiok ikusteko gauza garen, eta hori da azken baten Atlas honetan dagoen herriaren ahotsa. Hasteko eta bat, zalantza gutxi, Euskaltzaindia bera aipatu behar dut. Lan eskerga egiten ari da, ari zarete, ekideok, Euskararen mesedetan araugintzan zein ikerkuntza. Enbor, mardul eta emankor baten adar berria duzue liburuki hau, 9. zuzen ere, Atlas bildumak aurrera pauso berria ematen du honekin, baina nabaria denez, epe luzeko egitasmo hau aurrera ateratzeko, hainbat borondate desberdinen bultzada behar da, ez bairik gabe. Nos reafirmamos en nuestro compromiso y nos sentimos orgullosos de contribuir al desarrollo de proyectos tan necesarios como este, que nos enriquecen como sociedad y que posibilitan que nuestros hijos e hijas puedan recibir y disfrutar de un tesoro cultural de un valor incalculable. Euskararen herrizkeren atlasa, oin garrantzitsua da euskararen beheko solairua edo zorua zimendu sendoz irmotzeko ordua. Eta 9. liburuki hau ere bide horretara dator. Atlas inkesta osoaren 58-tik 76 bitarteko gaiak ikertu eta elaboratu dira beronetan. Laburbilduta, gizagorputzaren osagai atal eta adarrak, elikadura, janztea, soinikoak, orrazkera, oinetakoa, sexua eta ernarketa, eta haurtzaroa, zeintzaroa dira hemen aipu diren gai nagusia. Horren, tanpe frantzesez latinetik etortzen da tempus, pulsoa, erritmo bat. Eta horren berri atzematen dugu lekuan hitzetan deltzen dute folsu, folsu, zeren hemen ukrainaren bezala pulsua segitzen delakotz. Gero hemen gelditzen da gilz bat, gilz edo hilze, zuzenki ez dakiz zergatik, ematen du zerbait atxikitzen eusten duela, enez xerur edo hilzearen nozioa, baina ikusten da eremu aski handia egiten duela. Euskaltzaindiak 100 urte betetzen ditu eurton, eta horren harira hainbat ekitaldi izango dira, baina urtero bezala da behintzat azkenengo urteetako ildoari jarraituz, hemen daukagu Euskaren herrizkeren atlasaren 9. alea eta horrekin datorren CD-a. 80. hamarkadan martxan jarritako egitasmoa da eta urte luzeetan zehar emango ditu bere fruituak. Liburuki honetan dugun gaien zerrenda, gizagorputzari dagokiona da, sexualitatea ere azaltzen da eta familia harremanetan azal daitezken izenak ere azaltzen dira. Datorren urteari begira, bestalde, Euskaltzaindia baditu egitasmo pare bat honekin lotuta izan daitezkena. Lehenengoa Euskara ibiltaria erakusketa eraberritua izango da, martxoan, eta horrekin batera etorriko da Dialektologia Kongresu Internazionala. Atlasa egitea erronka bat izan bazan eta erronka bat izaten jarraitzen badu ere, Atlasari ere eta akademiari ere erronka barriak sortu zaizkio. Besteak beste, gure materialak sarean kontsultatzeko aukera izatea. Horregatik gaur egun euskaltzaindia.eus/ehha helbide elektronikoan Atlaseko liburuki guztiak, azken hau 9. ere kontsultagai izango duzue, eta besteak beste etorkizuneko erronka berriak ere sortzen ari zaizkigu. Horrari gara Atlaseko soinuak entzuteko aukera ere lantzen, eta gaur egun 5. eta 6. liburukiko audioak entzungai daude eta kontsultagarri daude helbide elektroniko honetan, eta hemendik aurrera espero dugu epe laburrean material entzungarri gehiago izatea.